Kaixo Uba. Bueno, eh, bilboko kalesaltzaiak biltzen dituen enbolo elkarteak, kalesaltzaie bai. senegaldarrak jatorriz. Bai. Eh, kontatu iguzu pixka bat, enbolok nola bizi izan duen eh edo nola bizi duen pandemia hau, ez? Bai, konfinamendu garaian eta bai orain bizi dugun e, egoeran nola dara zure, nola eragindu kalesaltzaieengan. Bueno, eh eh Kaleko saizeile antxak e, oso gogorra izaten ari dira pandemia garaian. E, e, badakigu kaleko saizeileak zaitzen e, dutenarekin bizi dira. Eta ez daukate ingresorik horregatik oso zaila izan zen etxe bizitza mantentzeko. Bai. Hori e, orain ere bai. Jatzen? Bai, orain, orain ere. Mm. Bai. Zure kasuan, ari nola bizi e, izan dituzu eta hori? E, nire kasuan nik, bueno, aur, aurten eskuntza duala egiten ari nintzenean, da, bueno, lanean eta ikasten. Iru eguna egin nuen, nituen, eskolan eta hiru egun enpresa enpresa eta bueno praktikak bukatu bukatu nintzenean justo ya e, eh, ostean jarraitu eh, nintzen lanean horregatik nire kasua ez ziren hain zen hain gogora bai Zure kasu nahian ez, baina egia da e, migratzaile berez ja oso horra izan hori dira baldintzak, ez, hemen bizitzeko baldintzak, e, pandemiak e, hoa eta kolpe gogorragoa eman dira askori, ez? E, nolako egoeran gelditu dira familia asko? Bai, e, kolpe latxa izan zen, bueno, gehienak, nilean izan dut gehienak, ez daukate dirurik etxebitzitsa mententzeko, lanik gabe, paperik gabe, lanik gabe, baldintzak oso gogorra izan ziren. Ez daukate etxebitzitsa ordaintzeko, eta gainera asko diru laguntzetetik kanpo geratuko dira. Diru laguntzak dira herritarrentzat, baina migratzaileak paperik ez daukatenez askotan kanpo geratzen dira, ezta? Bai, bai, baina guk normalean ez, ez, gara hemen digu dilo laguntzak jatotzera. Laguntxag guk e, igual lan bat, lan duen bat nahi dugu eta badagiku ere e, dilo laguntzak jatotzera iru urte, iru urte eroldatu behar duzu. Eta, bueno, gehienak hemen daukagu arrazo asko e, egon. Etxe, etxerik gabe ez, ez, da oso, oso gogorra da. Bai, berez orduan, e, naiz eta pandemiaren eraginagatik jende bat diru laguntza jasotzen ari den, zuk esan bezala, e, urte pasa arte migratzaileek ezin duten ez diru laguntza bie jaso, adibidez, ba, e, oso egora kaskerrean dauden familientzat eta zuek erresistentzia kutsa bat sortu zen duten. Ez da, e, egoera okerrenean dauden migratzaileak laguntzeko erresistentzia kutsa bat. Ze, ze bide egin du erresistentzia kutsa horrek? Bueno, nik esan dit komunitatearea e, lagundu, lagundu, dug, lagundu dugu eta bueno, pertsona kaltetu ere eta bueno, ez da ez, ez da nola izaten da ez da hain hain ez da hain asko dirua, mm -hmm. baina uste dugu zerbait konpondu dutela eta bueno inor bada lagundu nahi badu daukagu gure kontu korrentea eh, bueno facebooken boloko plataforman Ba. Eta zenba ba familian gana edo iristen da gutxi gora bera. Zerzatu duzu ez dela diru asko, baina bueno, familia de ondo dituzu ez. Jatekoa iristeko eta bueno, lehenengo e, eh, premia hundienak behintzat eh, ornitzeko ez, eh, jendea premia horietaz or ez. Bai, bueno, normalean konfinomenduan, bueno, jende asko bueno, kanpotarak asko, barak egite guk, bueno, publikatu genuen gure, bueno, erresistenziako kutsa, eta batzuk deitzen dira, bueno, e, oie, guk ikusi dugu gure zure, zure erresistenzia kutsa, eta nire nago nire ogoera oso txarrola lanik gabe dirugu barrik, eta bueno mesedes lagundu albaduzu hemen gaude bueno eta guk ere bueno komunitatea e, nola izaten da e, fitxatu jende asko manteroan familiak bueno e, emakumeak asko bueno ez da hain asko baina zerbait izan izan zen Mm, zare ja, bat mintzat bai. sortu duzu eta lagundu duzu ez? Bai e, ez aldatuz, pandemian ere salatu dena asko da, kriminalizatzeko aprobetsatu dela askotan migratzailea. Ez? Eta inderkeria poliziala ere areagotu dela. Noski, beti danik, naiz esker, naiz eskumako politiketan, eta pandemian ere, aulenak errazten dira. Aulenak kriminalizatzen, kriminalizatzen dira. dira. kriminalitzatzen dira, bai. Ai. Eta hori kalean nola asumatu duzu? E? Bueno, kalean beti barakizu jendeak ere daukate batzuetan irten behar, behar dira e, igual zerbait erazteko eta eto zerbait egiteko baina beti e, nola poliziak Kulaltsa batzuetan ia salatzen eta jotzen e, e, jendeari. Oituta zarete? Bai. Zer hori Bai. Bai, hori pixka bat esate guzti hori, ez ez? Kalera atera izan dutenean, ari zara e, konfinamendu garaia ez? Konfinamendu garaian ikusi genituen adibidez hemen Bilbon San Francisco kaleko irudi batzuk, ez? E, E, baita ere, e, migratzaileen aurka polizia jazartzen, ez? Ze azken finean egia da, salatu izan da kale horretan, e, hiperkontrola, ez? E, poliziaz beteta egotea, militarizazio etengabekoa, ez dakit orendik egoera hori den eta pandemia aprobetxatzen ari den, hori da, ez? Poliziaz josteko kaleak eta migratzaileak eta jende arrazializatua e, berriz e, jomugan jartzeko, edo egora edo pixka bat eh, lasaitu den? Bueno, erandik lazaituak pixka bat doa, baina hemen ikusten dugu beti egunero, edo bueno, aldiz astero poli odaltzen beti joaten dira e, beltxarena artean, aztu, artean eta beti esan egiten dute kontra la paret Uhum, paretaren kontra jatzen. Parete, paretean kontra jartzen, eta guk ere, mande, e, gure elkartea lan egiten e, genuen, azos ara eta beti jasotzen da hemen e, zelaketak, ez da beltzen aurka bakarik, baizik, ez zuria ere, e, ez denari. Eta, bueno, kontratuko dizut nire lagun batek, nire Senegaleko lagun bati, hemen erramadanen, konfinamenduan egon ginen, ginen erramadanen, eta bera joaten dira e, fruta denda, fruta erosteko, zerbait jateko e, erramadanen mostu, mosten, mostuta. Eta han, udal, bilboko udaltsaengoa jotze eta apurtu e, no apurtu bere besoa eta zer dijo zion edo no? bueno eskatzen dute esan dite bueno haiei eskatzen dute lehengo oye daukazue eskolaroak eta bera esan di ez es, bakarik maskarian daukat etxean dago eta justo joaten da eta berak jarraizen du, geldi, geldi, eta bera, zer getatzen da, da, zure paperak, eta justo bera, paperak, nola ezaten da, paperak nahi du eman, eta han, ja, azten da jotzen, eta bera nik uste dut, ja, bera ere ripoztabat egin zuen, eta, ja. Ez zioten utzi ez da paperak ateratzeko denbora ere, bai, ez zioten eman, ez? Bai, bai. Eta pixka bigarren mailako herritarrak. Inola ere ez zuk bezala gara. Bueno, di, askorekin e, nahi dugu eta institutionalki ez, du, ez dugu ez gara existitzen. Nik uste dut hemen bizi gara eta normalean emengoa gara hemengoak gara baina batzuetan paperak behar ditugu emengoa garela frogatzeko. Mm -hmm. vale uh e, eh hain justu zure kamisetan oso argi irakurtzen dugu erregularizazioa orain bai paperak behar dituzu <susur> ez, Esate duzun bezala, bai. frogatzeko hemengoak zaretela, naiz eta zuk esan bezala, hemengoak zaretegia da, eta hemen bizi zarete, eta gainerako herritarrak bezala, ez da? E, justu pandemia bai aprobetsatu da, edo konfinamendu garaian asko entzuten genuen e, mugimendua eskatzeko e, paperak eta eskatzeko migratzaile guztien erregularizazioa baldintzarik gabe. E, ez dakit orain mugimendua pixka bat apaldu den, ez da inbeste entzuten, ez dakit izan den politikariek paso egin dutelako, edo nola dagoen e, aldarrikapen hori. E tramite batzuk egiten bagara asko tarratzen, asko tarratzen da. Igual itz ordu bat lortu nahi baduzu e, bi aste, bi aste beharru ero edo hiru aste. Pandemiagatik. Pandemiagatik. Eta nire kasoa, nire kasoa tarratu da, tarratu dira saspi iabete. bete. Hmm. Bai, azin nintzen tramitea egiten, otxaia eta hartu nuen nire e, txartela e, irraian. Bueno, oso, oso, oso gogorra izan zen. Bai. Beraz, mugimenduak eskatzen du paperak denontzat, baina emaitza da e, eta gehiok kostatzen dela pandemia garaian paperak eukitzea politikan ez da ezer mugitu? Ez, politikan ez da, ez da mugitu, ez esan ezan, eta, bueno, da gauza, da maia nazionala eta zarata asko egin genuen, baina, Horrentxe arte bertan ez du SRS esaten, ez du SRS egiten. Espainiako bai, gobernuak. Espainiako gobernuak. Eta mm Frantziako gobernuak ere ez, zean ere e, e, dira, ez da? Ez, ez. ez. Vale, eta kontatu iguzu, zergatik diren hain garrantzitsuak paperak? Zergatik da importantea paperak izatea hemen bizita? Normalean hemen bizitza paperak lortzeko eskatzen, eskatzen dute iru urte eroldatuta. Eta iru urte, iru urte eroldatuta ostean behar dugu e, eh, kontrato bat, kontrato lan kontrato bat urte bete. Eta da oso, oso da lortzeko. bai, oso gogara da lortzeko Eta, bueno, zuk paperak ez badaukazu ez zara existitzen hemen. Ezin du eserez egiten. Horregatik oso garantitzua da paperak lorzen lortzea. Uh -huh. Ba. Ezin duzu ez egin legalki. Ez? Legalki ez, bai. Orduan pentsatzen dut, askotan aprobetsatuko direla, e, lanik prekarioenak egiteko, ez, bai. paperik ez daukan jendeak, noski. eta esklabo moduan. No, noski, dago lan asko, Bueno, igual no esaten da e, kanpoko lanak eta bueno, lan gogorrak ere lan askotan lanak ez du hemengo jendea ez dute nahi guk egingo, egingo behar behar nuk, e, bueno, behar dugu. Hala ere jendeak e, etortzen jarraitzen du. Migrazio fluxuek E, jarraitzen dute eta jendeak jarraitzen du pateretan bizitza arriskatzen eta jendeak jarraitzen du itsasoan iritzen, ez besteak beste. Hori pandemiak ez du gelditu. Eh bai, ez ez du gelditu. Jendeak jarraitzen du torsen eta bueno, ez da ke oso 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 tristea da, oso tristea eta oso gogora baina jende asko daukate Europako ametsak eta hain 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 gogora hain gogora da jende asko itsasoan geratzea eta nik baina gizon izan zen urte pio bat ama bi urte eta ni barak da bai Mm -hmm. o, askotan gainera, bueno, e, beste beste Senegalako, Senegaleko jendea izaten da, ez? E, albistetan entzuten duzunean ba zure herrikide ez dakitzen bat hil direla itsasoan eta pentsatzen dute denoi uzkurtzen zaigu bihotza, baina horrek min emango duela, ezta? Jendeak ilzian itsasoan eta inores ez esaten eta baina guk gure barruan mina mina handia mina handia da laurehun eta laurogeita mar pertsonak hil ziren uh -huh. e, aurten bai. Eta Senegalen gaur da funeral nazional bat da gaur bai. Ah, e, hildako guztientzako bai, funeral bai, bai, orokor bat. Bai. Federal... bai, bai. bai. Ba, pandemiak beraz ez du aldatu, e, migrazio fluxua, azkenean beharrak eta e, ba, hor dira utelako, baina bai aldatu duena edo, edo indartu duena da e, kontrola. Ze mugetan, e, bos, kontrola kareagotu dituzte eta e, migrazioa oztopatzeko, ba, are polizia eta kontrol gehiago jarri dituzte. Ez? E, frantziako gobernuak orain bertan esan du, bera e, mugetan, poliziak bikoiztuko dituela, e, bari, ez, e, migrazio ilegala delakoa mozteko. Osea, ke, transitoan dauden migratza jentzat, egoera orain okerragoa da, ez? Zaiagoa, pintsatzen dut. Bai, zai, zaiagoa, zaiagoa, da orain. Eta normalean, urtean amaieran, dago kontrol asko. Asko kontrol potentea dago beti urtean amaieran. Ata ah, zergatik urte amaia? Bueno, maya. bere politikak, bere politikak dira. Aha. Bai. Politika bidegabeak, esan dezagun, Bidegabea. zer migrazio politika, Europa oroar eh, oso injustua da. Bai. Iska bat, hori da funtsian aldatu barko genukena, migrazio politika eta gure mentalitatea? Giza, ez, esk, giza eskubideak denaren gainetik egon behar e, lukete eta desberditasun na aukera. Baita ere eh, migrazio, migrazio, politiko migrazio aldatu behar, beharko da. Aldatu beharko da. Eta beste bide bat ikusi behar, behar dute po, politikoak nola, erre, nola errazten da jendeak zartzeko bestela beti badakigu batera edo itsasoan erabiliko dugu e, Europa joatera eta bide oso arritzitsua arritzitsua dela uh -huh. Zu Senegal darra zara, jatorriz? Nola bai. Dago, nola dago egora Senegalen, orain pandemiarekin eta koronavirusarekin nola dagoan egoera.: Pasaren astean hitz egiten nu, lagun batekin, eta esan dugu, Hemen dia horren ez dago eserez, errez. Ja, dute bat, bi ero, hiru, egunero. Datuak, esaten duten hori da bintzat, Bai, o, bai. Vale, bai. Baina oso, oso desberdin bai. da hemen. Han jendeak ez dute egiten, egiten PCR, edo igual zu, daukazu, nola izan, zentoma daukazu, joaten da e, hospitalera, zemiera eta ezaten du, ba, ah, zu PCR igual positibo, baina normal, normalean ez. Normalean igual ez dira joate, ez dira joate. Bai. Eta e, etorkizuna nola ikusten duzu? Zintzu dira zure e, kezka eta beldur nagusiak zintzu dira? Bueno, eto, etorkizuna ni Senegalen ikusten dut eta gogoak daukat nire herri joateko. Bueno, familia eta familia egotea, familia handia eta nire amaren janaria ere, floragatu. Vale. Eta egiteko. Sea, nire garrantzitsuz, ezkata beldurren ati, baina zure nahiago zu pozitiboa bueno. atzera, <laughs> <nire>. <laughs> nik osi etorkizun. esango dut Bueno, politikari normalean egin behar du... Bueno, ez da esan dut gauza txarrak egiten dute eta guk hemen gaude. So ez dake gogoratu zenuen eh, gure keska egin genuen horren dela bi urte. Manteroaren kasuan bere papera galdu zuten egin genuen keska asko, konzentrazio asko, baina ezerez ez es dute ezerez esan eta oso txartora. Normalean guk hemen, gar, hemen bizi gara eta hemen guagara. Gua eta nik uste dut zerbait daugaku kesketan egiten haiek gurekin itzegin behar du, dute, baina lehen esan du. Paperik gabe ez dugu ez du ez gara existitzen eta baztertuta sentitzen dugu gara. Bai. Ze, kontatu duzu bezala hori da, ez duela bi urte, ari zineten dena legalki egiten, kale salmentan ja e, denatzen e, oso arautua, eta bat batean politikariek erabakizuten, ez, kotizazioa igotzea, eta berriro e, nola legaltasunera bideratu zi, zizu, zizueten, orduan esate duzuna pixkatzure e, beldurra da erraztu beharrean bidea trabak eta trabak jartzea, ez, hemen bai. duin eta legal bizializateko. B e, politikari beti daukate trabak jatzea beti. Eta horren dela bi urte jende asko legalki izan, bueno, legal, legalak izan ziren. Eta estrangeriako legeia aldatu zuten, hau da berriro jendea e, zulora e, e, eramatera. Eta bueno, eskatzen dute gauza pillo bat. Haiek badakite ez da posible gure txako, gure lortzea. Horregatik nik beti esan dut traba txarrak egiten du jendea zurlera eramatera. Eta e, pixka abokatzeko galdera potoloa e, ze ikasi beharko genuke pandemia honetatik? pandemia horretan ikasi beharko genuk, ikasi behar genuke eh, elkartasun indara behar dugu eta jendea lagun zen inorez atzea geratzea. Horregatik eh, gure erresistentziaren erresistentzia kutxarena bidez kutsa bidez lagundu Bueno, lagundu ditugu pertsona asko eta gure ere, erabili dugu ere gure proiektuko dirua, kamisetaak, poltsak eta jertseak jendea ere lagun lagun zen. Oso, oso garantitua izan zen oso no. Mm. Ba, mila esker bu ba, mm. e, badak nekatuta zaudela, goizero goizeko seitan jaikita eta mm. tagoeko maiketan mm. iristen zela etxera, beraz hemen uztiko mm. zaitugu. Mm. Eta bete zure ametsa eta senegalera bueltatu zaitezela ba, etorkizunean, familiarekin egoteko eta jarraitu ezazula beti bezain positibo. Mm. Bai, ezkerrik asko, eh, plazeran handi bat izan da hemen egotea zuekin eta bueno, gogo asko daukat Senegalera joateko, familiarekin egotea, lagunekin eta Senegalko gauzak egiteko asko falta bota zaitut norma. eta bueno Ba, normal, ba, horrela izan da dira eta sorte hon. Bai, ezkerik asko, ezkerik asko.